berdien partziala oso ona, ze atzetik izen die. Gorrizen eta Zurizen atzetik izen die. Eta eure die tarti zabaltzen kontu zor, Bidaburuk apurtu. Ondo defensan Alberro. Mikelo, barrotik. Ondo está de Manzisidor. Izentartenaz, Bidaburu. Gurutzatute gogor. Bidaburu gingerra ondino eskuneko beso horretan. Eta jaiotzek. Utz. Berdiek posik, amargarrena ikusten dabe markagailuen, gauzek ondo doazela, kantxan dauz, bero dauz. Eta inok ez deus ataten, joko onagaz, pazientzizegaz. Alberro maizuek indeuz pare bat, jokaldi pare bat erremate politx. Eta suabe, martxan, hirugarren postuen bile. Mikel Manzisidor, sarizetan otxute hemen barikoetan jaialai. Txapelketa honetan, aurton, Steinipa, laugarren geratuko da bigarren postu larrei. Hori bai, bost bigarren postu dekoz eta garaipen bi. Hirugarren posturik ez, laugarren posturik ez. Baina, garaipenak faltan, kontu zor, buena, ingo dugu Azkaratek. Alberro, atzera gurutzatute oso ona, oso ona. Zelako jokaltzek dabien etxen Alberrok, geurkoan ikusten gabizena gaitxik merezideu hirugarren postu hori. Eta beran bile doa, Alberrok hirugaraipen, bigarren postu bat, hirugarren postu bat eta laugarren postu bat. Bat bajan egonda ez deu jolastu, beraz, 6 kiniela jolastute hirugaraipen lortu deuz ez da marka txarra. Gogoratu hemen bajak eta beste konpromesu batzu gaitxik be falta basaran, jaideko zule. Hemen gehizen sortzi kiniela jolastu aldie. Eta gitxeugaz irazten basu, Jokin Arbe Markinarrak eman moduen berandu sartunda danak irabazitxe Mikel horik endutzen hor karteriek kanpora, ondo ikusitxe hor Alberro bai, ama bigarrena. Dela pare bat urte, Jokin Arbek. Zelako ekitaldize eman Markinarrak, suplente moduen jolastu eta danari eurri hartu. Hemen, partzialik onenetarikoa, horreixek izango die, Zalegik sortzitxik bost irabazi, Arbek sortzitxik lau irabazi, eta Alberrok zazpitik iru, zeitik iru, gaurkoan irabazi ezkero, zazpitik lau, numero onak, Donostiko aurrelare zentzat, baita Markinarrenape. Mikelo. Arraltu bier. Bidaburu. Zelako partziala, bueltak emondamon, bikote berdie kantxan. Eta winnerren bat bota biko da, ia Azkaratek. Soser, eiken daben berdiek atateko kantxatik, martxe hartunde. Alberro. Buena saque be, Leke. Atzera Mikelok. Pazientzizegaz berdie, momentuz. Alberro, ederra hori be bai, bueno. Alberro dau kinielan, ez dau beste inor, eta gorritxek egon bierkoleke, espabietako sasoiedeko zue, roke da ubila, ze amar eta utzeko partziala iru buelta onak emontxu ez ja danari berdiek segizen kantxan. Eta laugarren bueltie be, bile ja, goratu bueltatxu batek irutantu deko zela, bat gorrezeri beste bat, zurizeri beste bat urdineri. Eta itzelako ratxigaz, beste bat, ubila bestau, 15garrena. Eta itxaso, ez dau, ez dau, berdiek ez da behizten, serio jolasten, da bero ganera.
Alberrok gorrizek ez irabaztie bierdeu. Eta lehenengo bizetan geratzie, bizen artien geratzie, momentuz irabazitxe kitxu entzeko ban. Eta horretan dabil, bestik ezinien, eskuia, utzen bat benbierko dabe berdiek eta Bidaburu. Hor Alberro bile, bueno, eskerrak, esan dut baten bat, utzen bierda bela, zelako botela azterra hartu daben, gero txokora izten utzen, baina benetan, partzial oso ona, 3. postu lortzeko modukoa, oso ona, da Mancisidor, 4. geratu bierko zan, 3 garaipen, eta 5. postuaz, ez da bromie. Oso erregularra Mikel Mancisidor, baina garaipena bie, balitxo daudenak hemen. Bidaburu Saki Lekek sendo atzera alturigaz. Rebotien eskumez, Bidaburu, ondo urtizako, eta izango kaldi bat persa. Leke, baztertzen hor atzeko orman. Pelota gaiztoa benetan eran debor, Bidaburu reboti esan da. Eskumez. Kontuz, oingoan ezin, urdinek pazientzizegaz. Tantu eta 3. Espaldiko partez tantuek eitzen beste bikotiek. Ja, pruet. Sosek etendien eta baten bat. Berdiek eratzeko kapaz da, noine berdiek kantxan dauzen bitxartien, eurek botati izango da. Ben bierrik handitzen da. Kontuz hartu nen jau eta zelan ipini Rokek, baina oso azkarat heldu, rebotie Roke, buena, ez da heldu gitxigaitxik, eta gaiztoa geratuko zanan. 4. azkarat eleke bikotintzat. Eitu arte, arazo barik, kariñoko kinela, noinbe, sobe badarba. Bueno, berdiek tantuek egin dabiz, oparitzen bat, ez dugu esen baten batzuk, besoak zabalik, besarkada bat emongo dabe, tantu eri, da Marko Gaio ere gehitxu. Honegaz, 16. Inok emon bari peintxetxuz, Alberro, Donostiko aurrelari gaztiek. Ia, aurrero pausu bet, emoten daben. Diego, askotxea moduen, hemen erreferentzi moduen, Gernikeko eskolatik. Miami bueltan. Urte, ona botata. Kiniela gehien, irabazi dauena, Zarize gero ondeuz eta horrelari edo bakarkako jokalari honenean Zarize bai, sari asko banatzen die bai izan, 5-6 die, baina benetan tarti behona, oso ondo Bidaburu oin gurutzatzen, benetan Ormabiko politxe. Eta hor dauzela esaten Zurizek 7. Berdiek atatxu ez, kantxatik aukurbete despisteta moduen ibildia hor. Alberro da Mancisidor, parkatu Navarriztarrak, hor da oztobe esakera. 6 Amasei bebai berdiek itxaso, amasei bebai. Montuz Zera eta gora Larrei belar izeten da. Esango, ganera ikusitxe estadistikak zelan irasi daben Diegok, itzelako pasadi emon da. Hor, eurek gehizien irazten dabenari Zarize. Eta bigarren urrun, pelotari honen anartien, munduko pelotari honen anartien, ez da izeten bat perreza, holako urtiek betetie. Handik Gonzalo anaizi eta esteren batzuke badabiz. Zor, beste opari bet, oingoan urdinepe gozo-gozo.